Kaixo eta ongi etorriak bertz egun batez Zunat magazinera, gaur maiatzaren 2. eguna dugu, atzo ez ginen lanera etorri, pentsatzen zenuten, hemen aldugun guzietan, libratzen dugu, baina gaur ez, gaur lan egin behar genuen, eta beraz, onat etorri gara, bi elkarrizketekin. Lehenik eta behin Mario Zapatarekin egonen gara, bera Berrio Beitiko Zendeako euskara teknikaria da, eta Euskara Jaialdia 2023 antolatu dute. Aste guziko egitaragua eta larun batean egun handia, egun guziko ekimenekin, dantzaldiekin, bazkariekin, eta bera kontatuko digu zertan datzan egitaragua da, eta baitere probestuko dugu berarekin solasteko, Berrio Beitiko euskararen egoera nolakoa den, edo behintzat, horren argazkitxo bat egiteko. Bigarren elkarrizketan berriz, Idoia Santa Maria itzultzaile eta filologarekin egonen gara, izan ere Igela argitaletxeak beraren eskutik Marsen liburu bat edo Marsen lan bat itzuli du euskarara, zehazki Luis Bonaparteren Brumariaren 18 aski lan ezaguna, kasu honetan iraultza frantsesetik Luis Bonaparteren iraultza edo estatu kolpeara arte Marsek egiten duen analisia kontatzen du, materialismo historikotik, proletalgoaren porrota eta abar, gaur egungo populismo garai hauetan, aski interesgarria den irakurketa Idoiarekin gainera, solastea beti plazer bat da, beraz, hortzen izanen dugun bertze elkarrezketa. Guzti hori baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Lehenik eta behin, efemerideak. 1808 urtean Napoleonen armadaren aurkako altxamendua izan zen Madrilen Espainiako independentzia gerra piztuz. 1879an Pablo Iglesias Galiziarrak PSOE alderdia sortu zuen Madrilen. Eta 1984 urtean Kongreso Nazional Afrikano Nelson Mandelaren alderdiak izugarrizko arrakasta izan zuen apartheid ondorengo lehen hauteskunde demokratikoetan. 2011ko maiatzaren 2an Osama Bin Laden hil zuten. Gaurko lerroburu nagusiak. Nafarroa Europako sari bat jasotzeko hautagai da koronavirusa duten pazienten arriskua eta bilakaera aurreikusten duen adimen artifizialeko tresna bat garatzeagatik. Nafarroko Foru Ogasuna jakinarazpen elektronikoa bidaltzeko sistema aldatu du. Elma Saizek lehendakariari jakinarazi dio Nafarroko gobernua uztea erabaki duela hauteskunde kanpainan arreta jartzeko. Navarra Short Cinema 2023 katalogorako film laburrak aurkezteko epea irekida. Basque Culinary Centerreko ikaslek Nafarroko zaintzuria hartu dute 3 eguneko bidai batean bertako kalitatezko produktua ezagutzeko. Iruñeko udalak 55.000 euro bideratuko ditu hirian erroldatutako 16 urtetik gorako pertsonek euskara ikastea diruz laguntzeko. Ekaineko eta abuztuko igeriketa ikastaroko trinkoetarako izen ematea zabali dago Arantzadi, Gelbentzu eta Guabos, San Jorge igerilekuetan. Iruindarrek errege kopako finalaren aurrean Osasunaren aldeko bideoa grabatzeko udalaren proposamenarekin bat egin dute. Florentino Goñi izanen da zurekin baztan udal taldean zerrendaburua. Hortziralean ospatuko da udaberriko feria Donezteren. Agenda kulturalean. Aste honetan hortzegunean hitzaldia Zabalguneko Harresiak 3. San Nikolasko portaletik Ziudadelara hoixen jorratuko dutena Zabalguneko Zibiboxean 7:00 9:00. Hortziralean Gaiarre antzokia barrutik zein kanpotik ezagutzeko bisita gidatua euskaraz atxaldeko 8:30, 6:30, 7:30, 40 minutuko ibilbidean Gaiarraren bitxikeriak ezagutzeko aukera egonen da 3 euroren truke. Baita ere, Deskontrol, Azken Sustraiak eta Delio taldeen kontzertua Totemaretoan atxaldeko 6:30. Zubi izeneko ikuskizuna dantza eta musikarekin Sanduzelaiko Zibiboxean 7:30. Eta Ganbara antzerkia Sanduzelaiko Zibiboxean 6:30. Larun batean berriz, argazki albuma sortzeko tailerra
Diana Arbonies, La Cafeteraren eskutik. Goizeko 11:00 ordu batara Iturramako Zibiboxean, 6 urteko haurrentzako 14 leku daude. Eta Berrio Beiti Zendeako Euskararen eguna izanen dugu larunbatean baitere. Goizeko 11:30 hasiko da egitaraua kale jira batekin eta ondotik egun osoko kontuak. Goazen orain gaurko egunkarien azalekin. Diario de Notiziasen lerroburu nagusian Nafarroan soldatak hobetzea eta zerbitzu publikoak indartzea eskatzen dute sindikatuek. UGTek eta Komisiones Obrerasek ezkerrekoa indarren aldeko botoa eskatu dute M28rako. Elak greba defendatu du pobretze soziala saihesteko. Labek lana banatzea eta erreforma fiskala eskatu ditu. Argazkian berriz Osasunako jokalariak entrenamendu batean ageri dira. Bertze berri batzuetan, etxe bizitza hutsen erregistroak 450 egiaztatzen ditu Iruñean. Udalek pisu hutsak zergapetu ditzakete dagoeneko alokairuko poltsa publikoan egon zitezkeenak. Diario de Navarran, lerroburu nagusian, sexu transmisiozko infekzioek gora egiten jarraitzen dute Nafarroan. Osasun publikoak ohartarazi du datuek arazoaren zati bat baino ez dutela islatzen. Argazkian berriz, aita eta seme bat elkarrekin izenburuan aurpegia duen autismoa. Nafarroan autismoa duten 350 haur baino gehiago daude eta horien ikusezintasuna da haien arazo nagusia. Bertze berri batzuetan, espetxea 3 txirrindulari harrapatu ondoren ihes egin zuen gidari mozkorrarentzat eta kalean jarduerarik gabeko 10 taxi lizentzia atzeman dituzte. Gara egunkarian, Bilboko manifestazioaren irudi bat, Azalaren goiko aldean izenburu handi batean berriz, maiatzaren lehenak duintasuna eskatzen du lanean. Hegoaldeko martxetan Elaren eta Laben arteko hausturak markatuta, sindikatuek bat egin zuten lan baldintza duinen eskarian. Baionakoa pentsioen sistemaren erreformaren aurkako bozgorailu indartsua izan zen. Berri gehiagotan, Osasunako jokalari ohia den Pablo Garziaren hitzak. Sadarreko usaina arnasten nuen eta jolasteko gogoa ematen zidan. Baita ere, EH Bilduk boto gehiago arrantzatzen ditu EAJaren arrantzatokian alderantziz baino, eta azkenik Urtxeuniagak 2000 eta 2009 urten artean delituak egin izana onartu du. Berri egunkarian, argazkian Baionako manifestazioaren irudia intersindikaleko eta labeko ordezkariekin. Izenburuan, erreformak piztu du langileen eguna. Baionan mobilizazio historikoa egin dute maiatzaren lehenean. Erretreten legearen aurka izan dira mezu nagusiak. Hegoaldean Elak eta Labek mezu politikoak lehenetsi dituzte eta bertze berri batzuetan atzera bota dute udaltzain lanpostu baten euskara eskakizuna erandion. Behin-behinean ari den udaltzain batek auzitara jo zuen derrigortasunaren aurka eta epaileak arrazoia eman dio. Inigo Urrutia legelariaren hitzen arabera, Uliazpiko jurisprudentzia bera ezarri dute. Eta Euskal Herria Irratia akitzeko, 5 manifestazioak zeharkatu dute Iruñea maiatzaren batean. UGTek eta Komisiones Obrerasek batera egin zuten deialdia. Elak Udal plazan amaitu zuen eta Labek Gazteluaren plazan. SK, CGT, Steilas eta CNTek deialdi bateratua osatu zuten Kontseilu Sozialistak manifestazio nazionala berriz. Alboko berrian, langileen babesa eta bizitza duin baten aldarrian atera ziren sindikatuak kalera atzo maiatzaren lehenean eta azkeneko berrian, gola aporofobiari. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur giro eguzkitsua gailenduko da eta temperaturak gora eginen du. Lehen orduetan lainoguneak eta behe-hodeien tarteak agertuko dira hainbat lekutan, baina gainerakoan zerua goi-hodei batzuekin soilik agertuko da. Atxaldean ipar-ekialdeko haizea ibiliko da, bizi xamar Araban. Temperatura maksimoak igo eginen dira, barnealdean batez ere. Eta asteazkenean bihar temperatura are gehiago igoko da eta uda itxura izanen du eguraldiak. Goizean haizea hego-ekialdetik finkatuko da eta termometroak 30 gradu ingurura iritsiko dira. Hainbat lekutan balio hori ere gailenduko da.
Erdi mailako deiak eta goio deiak agertuko dira, baina oro har ostarte ederrak izanen dira zeruan. Gauean, kostaldean, haizeak ipar-mendebaldera egin dezake, bolada gogor batzuekin. Euskararen jaia 2023 ospatuko da aurten baita ere, eta, maiatzaren 6an hain zuzen ere, Launbet honetan izanen dugu Berrio Beitin, eta inguru horietan egun zentrala, egun nagusia, baina kontuz, egun hori artere, gaurtik aitzinera, badire ekimen ezberdinak antolatuak, gaur bertan, bortz eta erdietan badugu zerbait ere, baina, nik baino aixo be, hortaz kontatuko dizue, Mario Zapata hain zuzen ere, Berrio Beitiko euskara teknikaria denak eta honen antolakuntzan buru belarri dagoena, gaur kendu diogu minutu pare bat, baina hemendik atera eta pentsatzen du segituko duela lanak egitera, beraz, Mario, lehenik eta behin, mil esker gurean egoteagatik. Mil esker zuei. Mario, euskararen eguna, euskararen jaia, zer da, gote guzu pixkat gainetik? Hau aspaldin hasi zen gure zendean, 2009 urtetik aurrera festa ospatzen nahi zen, eta berez sorreran euskararen eguna formatuan sortu zen, baina urteak pasala eta festak hartu du kutsu zabalagoa eta euskararen egunetik aparte gauza dezente antolatzen ditugu berezik noait gure zendea, Berrio Beitiko zendea, nahiko espazio zabala delako. Eta orduan, interesgarri ikusten dugu festa euskara egunetik aparte ere nola blaitzea gure zendea aste osoan zehar. Horregatik euskararen jaia, aipatu duzu, lehenago egiten zela euskararen eguna, gero euskararen jaia bihurtu zela ez, egitarau zabalago batekin. Motz-motzean, nondik dator historia hau, zergatik hasi zen ospatzen egun hau? Nik garai hartan ez nintzen hemen lanean, baina nik uste honetan zerikusia handia izan zuten zendeako hainbat herritar, euskararekin nolabait oso motibaturik zegoen taldetxo bat zegoen, horrela pertsona multzo bat, horra aipagai nire ustez Joseba Gil berriki hil dena, eta bereik nik uste izan ziren bultzatzaileak handi batean, zenot udalak zentzorretan jarri zuen bere baliabideak, jarri zituen mahai gainean, baina nik uste zerikusia handia izan zuten herritarren edo zerikusia handia izan zuen herritarren borontate eta gogoa nolabait mahai gainean jartzeko euskara Berrio Beitiko errealitatean, ez? Euskarari beraz emateko, ere indargune bat, ez egun bat horretan behintzat fokua jartzeko, sustatzeko, gero sartuko gara igual motzean, nola dagoen, ez? Zertzeladaren bat euskararen egoera, baina hori baino lehen sartu gaitezen, Mario, egitarauan, zeren egitarau aski zabala antolatu duzue, eta aipatzen genuen, maiatzaren 6an larun batean da egun, ez? Nagusia, baina gaurtik bera badire gauzak antolatuak. Bai, egunero dago zerbait, hainbat egunetan jarduera bat baina gehiago ere badago, lehen aipatuko ildotik azkenean gure zendea oso zabala da, 10 herri dira, eta beharra edo gogoa ahalik eta toki gehienetara iristeko festarekin, ez? Gaur badaukagu familia tailer bat, nahiko xumea, gure zendean baude herri batzu oso txikia direnak, eta orduan Ainezkar, Larregi eta Loza inguruko familientzako tailertxo xume bat, bihar ere Berrio Beitin batetik ipuin kontalari bat, eta ondoren ere tailertxo bat, pixkat ere gainera tailer hauekin saiatu nahi duguna da familia hori eta horrei emate aukera festaren inguruko lanketa bat egiteko eskulanen bidez, txapak, pegatinak, tanborrak, pixkat elementu batzu izatea bereientzat ohiko eskulan bat egiteaz aparte egitearen nolabait festarekiko lotura hori, ez? Ondoren ere asteazkenean tailer horretaz gain badaukagu mintzodroma bat antolatua Artikan. Gurean badira une honetan 3 talde, 3 mintzakide programako 3 talde.
Orduan, batetik hori nolabaiteko espazio komuna eskaintzeko eta bestetik ere beste pertsonei ere aukera emateko, mintzakide programa ezagutzeko, mintzodroma bat antolatu dugu Artika berri auzoan. Eta hor bilatu nahi dugu gure inguruko euskaldunak, zen batzutan hor tartean badaude euskara praktikatzeko beharra daukatenak, baina badira hortarako ezinbestekoa dira ere egotea beraiekin nolabait egitari lana egingo luketen hori euskaldunak, ez? Hauxen aipatu dugu Artikan bihar 7:00. Bai, bihar 7:00. Ondoren ostegunean hemen daukagun Ametsa izeneko abesbatzak prestatu du programa bat bereien euskarazko kantuekin, eta berei buratu zaien gauza polita litekeela ohiko formatu klasiko kontzertu bat egin beharrean, kalez ibiltzea osteguneko pintxopotea animatzeko, eta hor ere Artika berri auzoan hor daudela taberna dezente, eta badagoela girotxo maiko politia hor ostegunetan, beraiek ibiliko dira tabernaz taberna, euskarazko kantuekin animatzen giroa ere. Ostiralean gero ondoren badugu Artika berrin baitugu aurrekin lotutako jarduera pare bat, batetik gure eskolako, musika eskolako trikiltelarien kale jira bat, eta ondoren ere udalak antolatzen duen goazeneko koreografiak lantzen duen talde bat badagu, eta orduan talde ikastaroien ikasleek ingo dutena da urtean zarlandutako koreografia guztiak kaleratera, eta orduan pixkat ere aurkezpentxo bat egingo dute beraien lanaren aurkezpena, batik ezagutzeko jendeak, eta bestetik ere euskarazko musika hor ere egoteko hor presente. Dantza pixkot egiteko, baita ere, ikusi nahi duenak hor ikusoko zaitugu, Mario, zu ere bai, dantzan. Bai, ni dantzan ebiliko nez, baina batetik bestera guztiak koordinatzeko bai zen justuki, tailer hori jarduerari bukatzen da 6:00 eta 7:00 zendeako beste punta batean, beste toki batean hain zuainen, badugu antolatuta beste tailer bat, kasu honetan gehiago gazteei begira, DJ pare bat ekarriko ditugu gaztetxoei nolabait irakasteko zeintzu diren DJik erabiltzen dituzte teknikak eta bar, ez? Orduan hau ere ostiralean bertan kokatu dugu, zeratik ez dut ni dantzan ibiliko naiz, baina Artika berri hain zain batetik bestera hori guztiak koordinatzeko. Baina, aukera polita da zen askotan ere antolatu ditugu gauza asko aurrekin lotuta daude, eta kasu honetan beste kutsu bat pixkat ere gazteei begira eman diogu tailer honi, pixkat konektatzen saiatzeko gazteek dituzten gustuko kontuekin, ez? Eta hola iristen gara, larunbatera, hauxen egun handia. Larunbatera, baina ez azken eguna, zen gero hitz egingo dugunez, iganderako aurten ere antolatu dugu beste kontu bat, baina bai eguna handia dugu larunbatekoa, Euskararen eguna, hor aurten kokatu dugu Berriobeiti herrian, hor egingo dugu Euskararen festa osoa, Euskararen eguneko egitarau osoa hor gutxi gora bera kenduta abia puntua izanen dela Berriobeititik eginen den kale jira bat, gure zendean badakogu erraldoien bi konpartza, bat Artikan eta beste da Berriogoitin. Baitu gore dantzari, horren ez dago talde bat osatua, baina propio festarako elkartzen den dantzari talde bat. Badakogu ere, berdintzu, horre musikari zenbaitzu zendean eta elkartzen dirare fanfarre txaranga bat sortzeko justu egun honetan jotzeko. Orduan, erraldoiak, dantzariak, fanfarrearekin eta eginen dugu kale jiratxo bat Berriogoititik Berriobeitira, nolabait ere pixkat bi herri horiek uztartu lotu eta festa batetik bestera ekartzeko, ez? Eta hortik aurrera horre dakogu egun osoko egitaraua, horre batetik bai erraldoiak eta dantzariak dantza ingo dute, ondoren herri kirol herrikoia saio bat edo txapelketa bat eginen dugu, hor gonbidatzen duguna da gure
erditako kuadrillak bildu, taldetxo bat osatu, eta hor txapelketatxo bat egin, eta ondoren sari polita daukate, horre Herrigorako bi saski banatzekoen artean. Eta ondoren horre ja Baskaria horrentako Baskaria, helduen Baskaria, bakoitza bere ordutegian. Egiten duguna normalki da aurren Baskaria bukatu ala horri hasten da aurrentako jarduerak, 3 aurrera, horrekin batetik aurrak daude bere saltzan, eta bestetik gurasoek aukera daukat ere lasai bazkaltzeko. Kasu askotan ere ez da horregatik, baina saiatzen da horrekin. Hor, barkatu, Mario izena eman behar da, non baiten ordaindu, nola da kontu hau? Baskarirako, bai, baina gaur zen azken eguna zena emateko, txalterak erosteko, eta orduan, kasu horretan ja salgai egon da aurreko aste osoan txartelak egon dira salgai, eta horre dagoena ja salduta dago, esan daiteke, ez? Bai. Eta Baskaria, batetik hor Baskaria gero komentatuan bezala, hor badago aurrentako espazio bat, hor berez frontoian antolatuko dugu, ez dakigu eguraldian nolako izanen den, zen justuki garai honetan oso erreza da batean ekaitzen bat izatea, eta berez larun baterako iragartzen dute euri arriskua. Baina horrez dago arazorik zen berez badaukagu bereziki goizeko gauzetarako, momentu baten beharko balitz, lehen aipatu ditudanak gehi arratzaldean aurrentako antolatu den ekimen guztiak frontoia handia daukagu Herrigoitin, eta hortze bertan eginen dira. Eta gero frontoiaren sarreran badaukagu karpa bat justuki oain montatzen ari gara, eta hor karpa horretan Baskariaz gain arratzaldeko beste ekimenak, kontzertuak eta lakoak hor izanen dira, ez? Orduan ez nintzen bezala, arratzaldean aurren Baskaria eta gero hor hasiko da tailerren espazio zabal bat. Formatua aldatu dugu, azkenengo 2 urte hauetan bereziki lehen oso ohikoa zen, puzgarriak eta loko jolasak, eta gure hausnarketa izan zen, Euskararen egun batean ongi dagoela puzgarriekin esatzea, baina bestelako kutsu didaktikoa duten aurrentako espazio bat sortu nahi izan genuen, eta hor Dindaia Fundazioaren eskutik egiten duguna da adin desberdinetako haur eta nerabentako tailerrak eskaini, horre hasita txiki-txikin tailerrak sumeak esanot psikomotricitatea alako elementuekin, eta gero ja pixkat koskorrago direnetako bestelako serigrafia, txapak, tailerrak eta olako apainketak eta gauzak egiteko tailer bereziak ere bereientzako, ez? Orduan horre espazio zabal bat izanen dugu aurrak jolastu eta gauzak egin ahal izateko, eta gero ondoren egiten dugu talo tailerra handi bat aur horiek guztiek taloak egiten ikasteko eta bide batez merendatzeko. Eta gero paraleloan hori daukagu alde batetik, baina gero bestetik helduen Baskaria bukatu ala hor daukagu baskalosteko saio bat Jaione eta Josurekin, eta Jonekin barkatu. Lagun hauek mahai gainean jartzen euskal kantuak, eta helburua da Baskal ondoren nobaiteko kantu zerrikoia egitea hor Baskarian parte hartu duten heldu guztiekin, abotza ona izan edo ez. Urtero egiten den zerbait? Hainbat urtetan egin izan da hemen gure zendean hainbat musikari lehen bezala fanfar eta hori, eta hainbat musikari elkartzen ziren justuki Baskarinetarako, duela urte batzuta talde utzi zuten, desegin zen taldea, eta aurten lehenengo aldiz eginen dugu Jaione eta Jonekin, eta nik uste aukera ona izanen dela guztiok kantuen hasteko, ez? Eta ja ondoren bukatzeko festa izanen dugu dantzaldia, berbena delakoa Gabezin taldearekin, ez? Ahaztu zait aipatzea ere aurren nolabait zera hori bukatzeko, aurren tartea bukatzeko hor daukagulare zirko loretsuarekin ikuskizuntzo bat, zitzardiek aldera, eta orduan, hor egin
dugu uztartu batetik aurrentako espazioa eta helduagoentzat. Eta dantzaldia hori ere pixka gaztetxoagoi begira izaten da? Joan ohi dira, igual, gaztetxoak olako zerbaitera? Edo helburu hori duzu? Bueno, horre gabezin taldea oso talde gaztea da, nik uste oso freskoa dela, eta, bueno, gazte batzuentzat igual erakarga izan daiteke bereziki horre jotzen duten musika eta formatuagatik eta hori. Baina, bueno, dantzaldiak, ez dakit askotan, segun ze adina duten, batzutan hor nik uste hor daudela lotza kontzuak eta hori, eta gaztetxo batzuk gaur egun ez bada propio beraien dantzaldi bat, askotan ohiko dantzalditan eta hori ez dira oso zaleak ez dira izaten. Zer gusten handiz, orai bikoteka dantzan eta... Bueno, izanen baliz gazteen festa bat, seguru baietz. Baina nik uste hor nahazten diren adinak askotan gazteak sentitzen dira pixkat lekuz kanpo horretan, ez? Ja, bueno, hor batzu animatzen dira, beti badago animatzen den jendea. Eta hor, juerga ikaragarria, goizeko ordu txikiak. Ez, behatzietan bukatuko dugu, berez, hasierako gitarauan beranduago bukatzea aurreikustea zegoen, baina hor osasunak jokatzen duen partido dela eta egin duguna da, egitarau egokitu behatzietan bukatzeko, jendeak gero joan ahal izateko partido ikustera, eta orduan sartzeko talkan bi ekimenak izuditzen zaigu, azkenean bakigu jende asko interesatu dagoela partido ikusteko, edo zenbaitzu segurazki Sevilla joango diren ere, baina gutxienez hori nolabait uztargarriak izateko eta inorrez ikusteko bere burua bat edo bestea. Edo gabezin edo futbola ikustea. Ados, eta honekin akitzen dugu larun bateko egitaraua. Bai, beste berrikuntza bat, aurtengo beste kontu bat izanen da, zen ere, lehen aipatu dut, gure zendea oso zabala da, eta puntagatik bestera mugitzeko bereziki gazteentzat eta hori arazo bada, eta aurten festara joateko joan etorri autobusak jarri ditugu, orduan egunean zehar ibiliko dira autobusak nolabait Artikatik abiatuta, gure zendeako hainbat herritatik pasatuko autobusa eta horrela aukera izan du jendea kotxe hartu gabe joan izateko festara. Eta igandean segurazki igual baten bat bestondorekin ibiliko da bai festagatik edo bai osasunako partidagatik eta hori. Edo triste, norbait. Edo triste, baina batzu bestondorekin ibiliko dira, baina horre pixkat freskoa badagoen jendearentzat antolatu dugu aurten, lehenengo aldiz gainera, orientazio proba bat, batetik filosofia da, proba honen filosofia da, orientazio probak normalean ibiltzen dira hito desberdinekin, lokalizatu nahian, hau topatu, bestea topatu eta bukaeran iristeko horre, nolabait helmugara. Eta guk lotu dugu hori orientazio proben zentzua nolabait euskararekin, eta zentzu horretan orientazio proba honetan landuko diren hitoak edo bilatu beharreko elementuak lotuak egonen dira euskararekin. Bertako toponimia, bertako etxeen izenak, okonimia. Orduan, antolatu esan dugu hau, kutsu berezi horrekin zuzen ere, iruditzen zaigolako oso polita, olako lanketak egiten duten pertsonentzat, askotan apuntzia kuadrillan, familian, eta batzutan guraso eta seme-alabak eta hori, zuzen ere, bilatu ahal izatea elementu batzu, ekarriko diotena gogora gure realitatea, gure toponimia oso aberatsa da, euskarazko izenak dauden nahi, eta polita iruditzen zaigu hori egitea, eta hori egitea gainera, Baiarain herritik abiaturik, Baiarain elkarte Oteiza inguru horretatik ibiltzea gure zendeako beste herri horietan ere festare presente egoteko. Bukaeran ere gero hautamentxo bat eskainiko digu hor parte hartzaileei, irabazleei ere Nafarroako gazta handi bat eskainiko digu sari bezala, eta bada festa bukatzeko beste modu bat, eta gainera beste elementu bat berezia eta berria, guretzat berria.
Zeboita. Hori, igual, guraso gazteentzat, adin guzientzako, ez da? Hombre, aurrendako igual ez, aurrak gurasoekin. Bueno, oso txikia baldin badira ez, baina horren mobilitatea baldin badute, bai, bada, azken finean, nik uste pizgarria bilatzea gauzak, batzutan igual gerta daiteke, gauza batzu gurasoentzako izatea errezagoak, eta egin beste gauz batzuetarako aurrak edo nerabek daukate burua argiago, ez? Orduan, ni ez naiz oso ohituta ze horretan, honetan arduratu den pertsona dira justuki olako probak antolatzen ibiltzen diren pertsonak, gure zendeako gazteak ere. Eta bada, mundu berri bat igual jende askorentzat, baina badago jendea oso zaletua dagoela horrekin, orientazio probekin, eta mugitzen dena toki batetik bestera olako probeak egiteko, bai. Escape room kutsu bat ere izan dezake, zola pixket buruari eman, ez, tokiak begiratu? Bai, behin escape room formatua oso itzia da, gero badaude olako formatuak baina espazio irekietan, eta da tarteko zerbait, azken finean zantzua pistak bilatu behar dira, eta nolabait enigmak argitu aurkitzeko zera hori, ez? Horren badokate komunean bizkate espiritu hori. Hortxan ikusten duzu, gitarra aski oparoa gaur bertan hasten dena eta igandean akitzen dena, ez larun batean, ez eta larun batean hortxen baden, gitarra egun guzikoa, hainbertze konturekin, bazkaria barne, dantzaldia barne eta bertze ameka gauza. Hortxen, aipatzen genuen, Euskararen jaia 2023a, Berrio Beitiko zendean antolatu dutena. Mario, hemen zaudela bai baliatuko dut, behintzat motzean baldin bada ere, ez dakit, konta iguzu bizket zertzela da bat, Berrio Beitiko Euskararen egoera nola dagoen, edo behintzat nola ikusten duzun zuk? Bueno, egoerak baditu alde desberdinak, ez? Hor daukagu gure realitatea oso lotatu dago batetik gure historia soziolinguistikarekin, Berrio Beitin aspaldi ziren azkenen euskaldunak, bertako euskaldunak, baina oso presente dago gure lehen aipatu toponimian, etxeen izenak, Berrio Beiti zendea oso bitzia da, zen hor daukagu batetik Artikaberri auzoa Bustintxori ondoan oso herritarra oso urbanoa, baina gero bestetik ditugu herri txikiak, Elkarte, Oteiza, Loza, badaude herri batzu oso txikiak, bai biztanle kopurunetik eta bai bere muan esan dut, herriak askotan oso etxe gutxi dituzte, eta oso politia da zentzorretan, horietako askok arkitektonikoki oso polita dira, etxeak zaharrak, eta etxe horien izen gehienak euskarazkoak dira. Hor badaukagu berez abiapuntu bat, gero realitate bat, Iruñerreko realitatea azkenean berezko euskara desagertuta, eta azkenengo urte hauetan batetik eman da heldu zenbaitzuk ikastoletan ikasitakoa beraiek txikitatik euskara dakitela, beste zenbaitzuk euskara ikasi dutela helduaroan, eta hor daukagu azkenengo urte hauetan nolabait belaunaldi berriak nahiko indartsu datozela, eta zentzorretan hor ikusten dugu nolabait gure zendearen etorkizuna, hain zuzen ere gure zendean eren bat ereduan ikasitakoa azkenengo urte hauetan, eta gaur egun euskaldunen kopurua 17 inguruko egin bada, ongi hitz egiten dutena, gero dago beste porzentai bat hori euskara ulertu bai, baina agian ez dutela egiten, baina orain hemendik urte batzutara nolabait egoera hori aldatuko da handi batean, zen ere azkenengo belaunaldi hauek guztiak euskara ikasi dutelako. Orduan gurea batetik baditu herri batzu zaharrak izaeraz eta nolabait herritarren errealitatea adinaldetik hori da, gero daukagu batetik horre Berrio Beiti, hain zuainen gazteagoak diren biztanleak, eta gero bereziki Artikaberrin daukagu oso gaztea den populazioa. Orduan hor daukagu aldaketa, eta aldaketa
datozen segurazki, ez dakite, datozen 20 urtetan egiten direnean olako neurketak jakiteko zen den gure realitate soziolinguistika oso ezberdina izanen da, zen ere jende asko nolabait ari delako eraldatzen piramide hori euskararen ezagutzaren ikuspuntutik. Hortzen, baliotu dugu Mario hemen genuela egiteko argazki txiki bat, bertako egoera soziolinguistikoarena, aipatzen genuen aldakorra, aldatuko den argazkia hemendik urte batzuetara, eta horretan ere, lagun Euskararen Jaia 2023a, hortzen, aipatu dugu, asteguziko egitaraua, eta larun batean, egun handia. Gaurkoan, hau guztia kontatzen, Berrio Beitiko zendeako Euskara teknikaria, Mario Zapata. Mila esker, gurean egoteagatik, Mario. Mila esker zuei aukera emateagatik. Ea ze berri dauden Iruñerriko udaletako albistetan. Atarrabiako udal igerilekuetako Martiket guneko taberna eta terrazari arreta emateko zerbitzuak emateko kontratuen esleipena kaleratu dute. Proposamenak aurkezteko epea maiatzaren 8ko 10 arte egin daitezke. Iruñako udalak 30. kultur astea ospatzen ari den Gaztela eta Leongo etxearen ordezkaritza bat hartu du. Hirian autonomia erkidego horretan jaiotako 5.700 pertsona baino gehiago daude erroldatuta. Baitere Iruñeko udala Arraiza etxea zaharberrituko du Arantzadi parkean eta ostalaritza gune bat eta erakusketa gune bat sortzea aurre ikusten da bertan. Hirigintza gerentziak asteazken honetan ezagutaraziko du birgaitze aurre proiektua erabilerak definitzeko ideia lehiaketa baten aitzinetik. Eta azkenik Miserikordia etxeak Nupeko ikasleek elkarlanean eta 3D inprimaketan fabrikatutako adinekoentzako laguntza gailuak estreinatu dira. ATC Ecolab elkarteak Estatu Batuetan frogatutako jardunbide egokiak erantzun ditu, desgaitasunaren eta 3. adinekoen esparruan autonomia errazteko. Atzo maiatzaren 1 langileen eguna eta, kasualitatea izan den edo ez den, baina, edo zen kasutan gaur, Mars izanen dugu izpide, zehazki bere liburu bat, Luis Bonaparteren Brumariaren 18a, izen hori akaso ezagunago zaigu bertzizkuntzetan, baina horren euskeraz ere, egin beharko zaigu ezagunago izan ere, orain badugu aukera euskeraz irakurtzeko Igel argitaletxeak itzuli baitu, Idoia Santa Maria Urkaregiren eskutik Emilio Majuelo historialariak egin dio gainera Gibel Solasa. Gaurkoan hain zuzen ere, horretaz arituko gara, Idoia Santa Maria, honekin azken pentsatzen dut hilabeteetan, ez bada urtean, guru belarri ibili dena, beraz, Idoia, mila esker gurean egoteagatik eta atxaldeon. Eskerrik asko zuei. Idoia, honen azken hilabetetan edo zenbat denbora eramaten du holako itzulpen batek? Segun, egia esan kontuan eduki behar nik nolabait desorduetan egiten ditudala horrelako itzulpenak. Bai literaturakoak eta bai kasu honetan saiakera honetakoa. Nik Elbiarren lan egiten dut eta beraz itzultzaile bezala eta beraz nire eguneroko itzulpenak beste mota batekoak dira, baina gero horrelakoak egiten ditut eta egia esan honekin, beraz, alegia horrek esan nahi du egunero ezin dizkio dela 7 ordu dedikatu edo 8 ordu dedikatu Marsen edo beste norbaiten itzulpenari. Eta kasu honetan ibili gara, bai, azkenean aurreko itzulpena bukatu eta, hilabete gutxi batzuk joan ziren, pixka bat, lasaixeago, baina, bai, azken batean gutxi gora bera urtebete egin dut itzulpena eskuartean izan dudala. Batzutan intensoago beste batzuk baino, baina bai, urtebete azkenean, junda.
itzulpana egiten eta errepasatzen, eta azkenean ematen du itzulpena bukatzen dezunean bukatu dezula lana, baina bukatu dezu parte bat bakarrik. Gero dator beste txukundu, orraztu, eta beste kontu batzuk. Horiek ere ematen dute lan pixka. Eta batzuetan idoia amaierari gabe, ez? Batzuetan erran behar duzu, aski, ez diot bertzen buelta bat emanen, zeren bertzena hemen txenago. Bai, hori gertatzen da itzulpen guztiekin, seguru nahi idazleek ere gauza bere esango dute, beste askok ere bai, ez? Gauzak ez dira bukatzen, gauzak ematen dituzu amaitutzat, halako batean, esaten duzu, honean. Baina, ze beste buelta bat emango bazenio eta berriz osorik irakurreko bazen du, seguru oraindik ere gauzak aldatuko zen dituzkela, edo zalantzaren bat sortuko litzaizkela berria, edo beti izaten da horrela. Baina, garaiz ibili gera eta amaitutzat eman dugu, iruditu zaigunean amaitutzat eman behar zela. Liburuxka fina dugu hau, Luis Bonaparterena. Luis Bonaparteren Brumariaren 18, hau da, ez da kapitala, gauza finxoagoa da, hau. Bai, baditu orrialde batzuk ala ere, ez dakit esaten buruz zenbat orrialde dituen, baina, kontuan eduki behar da, hau berez, lehenengo, Alemanian ere, Alemanian nobeto esan, Marxek idatzi zuenean, lehenengo idatzi zuen egunkari batean ateratzeko. Nolabait, separata baten modura edo idatzi zuen. Eta gero, hori izan zen 1852an. Liburu bezala, etzen argitaratu 1869 arte. Marxek berak revisatu zuen, nolabait berak egindako aurreneko bersio horretatik liburura oso gauza gutxi aldatu zituen, eta gainera liburuan bertan badago Marxek berak idatzitako hitzaurre labur bat, hor kontatzen du berak zergatik egin dituen hain aldaketa gutxi. Iruditzen zaiolako, gertakari batzuen gainean idatzitako testu badala, eta naiz eta beranduago argitaratu liburu bezala nolabait hori izaten jarraitu behar duela. Gertakari batzuen gainean idatzitako zerbait. Beraz, aldaketa oso gutxi izan zituen, baina guk itzultzeko, euskerazko itzulpena egiteko, hartu dugu nolabait liburu gisa eta biziko aldiz argitaratu zen bertsioa, alegia 1879koa. Hori jotzen dalako nolabait liburuaren, jatorrizkoan ere liburuaren bersio kanonikotzat. Orduan, hor gauza bat gertatzen da, luze laburrarena galdetzen zen idan, ia luzea edo laburra da, kontuan eduki behar da guk oinoar desiente sartu ditugula, zenbait kontu gaurko irakurleari irakurketan laguntzeko, inorez dira izutu ala ere, zen naiz eta oinoar asko egon, oinoar gehien, esan duke denak, laburrak dira. Alegia, ez dira itzaldiak, batzutan gertatzen. Gure asmoa izan da, bakarrik, gaur egungo irakurleari, irakurtzen ari da zati horretan aurrera egiten lagunduko dion ohar bat sartzea. Ez aldiro itzaldi bat ematea irakurleari, eta azkenean aurrera egiten ez duztea. Kontuan eduki behar da, Marxek iraultzarekin, 19. mendeko Frantziako iraultzarekin, 1858koarekin lotutako pertsonaia asko eta asko izendatzen ditula. Eta lehen esan dizudan bezala, berak gertakarien gainean idatzi zuen, garai hartako irakurleak ez zuen azalpen askorik behar. Gauzak hor kontatzen dena eta hor interpretatzen dena, gertatu berria zen. Eta beraz, horko pertsonaiak, hor aipatzen direnak ezagunak dira. Baina gaur egungo irakurlearentzat hori ez da horrela, 50 urte pasatu dira, eta beraz, klabeak jarri behar ziren hori aipatzen direnak gutxienez zein diren. Zein diren, ze papel izan zuten, labur, irakurleak aurrera egin dezan, nolabait oztopori gabe, edo harrikozkorrik gabe. Orduan berez, naiz eta lana ikaragarri luzea eztan, oinu horrekin eta hartzen du lekua. Ez egizen bat horre dira, baina oinu horrek adibidez 203 uste dira liburuan dut. Gibel Solasekoak kontatu, Gibel Solasen ere badaude batzuk. Baina orduan ateratzen da nik uste, liburu tamaina ere politia du, alegia patrikan sartzen da liburua da, txamarraren patrikan ere eraman daiteke da zuri da. Baina, badu bere sustantzia liburua. Kontuan eduki behar da, gainera,
Marsek ez du gertakari batzuen kontaketa hutsa egiten. Berak interpretatu egiten ditu gertatutakoak eta gainera ironia handiz askotan. Beraz, horrek eskatzen du nolabaiteko. Horregatik ziren garrantzitsuak baita ere oinuarrak. Seguretzat gaur egun ezagutza ez dugun fenomeno bati buruz, gainera Marsek ironia hitz egiten baldin badu, erraz galdu zaitezke, irakurtzen dezunean, hauzeatik esaten du tonu honetan, ez? Normalean horiek azalduta daude eta uste laguntzen dutela. Ni arrontzalea naiz, oinuarrenaz, lehen uste dut, eskertzen dela, handitzetan erraten dugu, ez originalean eta nolabait ere modu puruan irakurri behar direla, baina, nik uste dut ja kutsatuta gaude gaur egun hobe eta aurrekoekin beraz laguntzea hor pixka gauzak argitzen. Gainera nik uste dut gauza diferenteak direla fikzioa eta saiakera. Saiakeran behar dugu nolabait beste makulu bat, kasu honetan Marsek kazetari bezala, baina historiaren oso ezagutza sakonarekin idatzitako testu bada. Eta orduan irakurlea eta itzultzailea ez baldin bada historialaria behar du, nolabait, makulu minimo bat, pixka bat ezagutzeko. Marsek berak 3 oinuar egin zituen, oso gutxi. Eta Marsen oinuarrak ere markatu ditugu, alegia jarri ditugu, eta argitu dugu horiek Marsek erantzitakoak direla. Beste guztiak itzultzailearen oharrak direla. Liburu hau, Idoia, Luis Bonaparteren Brumariaren 18, ez zegoen euskaratua lehenagotik. Nola izan da? Itzulpena. Nolabait esateko, bi alderdi edo bereizi behar ditugu. Batetik, badago, adibidez klasikoen bilduman, badago Marsen idazlan hautatuak izeneko lan bat, 2000 hamarkadaren hasieran argitaratu zena, eta hor Marsen lan diferenteen txatalan daude. Eta Brumairearen 2 kapituluren zatiak ere badaude, lehendabiziko bizkenengo kapituluaren. Gure ustez hala ere, horko zatiak ez daude alemanetik itzulita. Ziur asko, akaso frantsesetik edo beste hizkuntza batetik. Eta gero, badago baita ere, 1970ko hamarkadan, kontuan eduki behar da, Marsen lan gehienak, euskarara itzuli eta dauden lan gehienak, zatika daudenak, 70ko hamarkada ingurukoak direla gehienak. Ez da harritzekoa, garai hartan ere, nolabait Euskal Herrian bertan ere, puri-purian zegoen zerbait zen, eta hor egin ziren lehendaiziko saioak Mars ateratzeko. Eta hor badago Brumairearen bersio bat, Mario Naindiak 1970ko hamarkadan zik, 73an, baina buruzari naiz, 70ko hamarkadan edo nola ere egin zuen bersio bat. Ziur asko ez alemanetik, bezik eta beste hizkuntza batetik abiatuta, ziur asko frantsesetik, garai hartan hala egiten ziren itzulpen asko. Mario Naindiaren hala ere oso zaila da alde bat eskuratzea, Espainiko liburutegi nazionaleko datu basean eta ikusi dugu, Euskal Herriko liburutegi sarean eta oso ale gutxi dago. Beraz hor eukidegu, baina nolabait hau da gure ustez lehendabiziko aldia, orain argitaratu dugun hau, alemanetik zuzenean itzultzen dan aurreneko aldian. Jatorrizkoa kontuan hartuz, zuzenean jatorrizkotik itzuli dan aurreneko aldia dela uste dugu. Pixka bat horrek ere ematen dio nolabaiteko balio erantzi barri badazu, ala uste dugu. Idoia, bai galdetu ditut edo probestuko dugu ez bakarrik itzulpena solasteko, baizik eta, liburuak ere pixkat zer kontatzen duen eskatuko dizut, ala behintzat zertzela da batzuk emateko zer horretu liburu honek. Bai, izenburua batzutzat igual izango da oso gauza eta zer da Luis Bonaparteren Brumairearen 18. Brumairea berez da, Frantziako egutegi republikanoa, indarrean egon zen garaian, lehendabiziko iraultza honditik, 18. mendeko iraultzatik, 1789an iraultza hondia nolabait gertatzen denean, hor sortzen den gobernuak nolabait erabakitzen duen gauzetako bada,
ez egutegi gaur egun daukagun egutegi gregorianoari jarraitzea, baizik eta egutegi republikano bat. Eta egutegi republikano horretan hilabeteetako bat brumairea da. Eta brumairea orduan horregatik erabili dugu baita ere euskeraz izan frantsesa, brumairea. Eta ez dugu erabili adibidez gaztelaniaz brumario esaten dute. Guk erabili dugu jatorrizkoak ere horixe egin zuelako frantsesezko hitza. Alemanez ere brumaire utzi zuten, ingelesek ere utzi dute, eta guri ere beraz iruditu zitzaigun logikoena frantsesezko izena guztia zela, jatorrizkoak ere irizpide hori berera egin zuelako. Zer da aztertzen dana liburuan? Liburuak ez du aztertzen Frantziko iraultza handia, alegia guk denontzat ezagunena dana, 1789koa, baizik eta 19. mendean gertatu zena, 1848koa. Eta Marxek liburuan aztertzen duena da, 1848tik, hau da, iraultza gertatzen da momentutik, iraultza horrek porrot egiten duen, unera arte, gertatzen den hori guztia tratatzen du. Eta egiten du, hori kontatzen du, eta hori interpretatzen du. Beraz, 1848tik, 1851-52 bitarteko Frantziako, batez ere Frantziako gertakariak dira berak aztertzen dituena. Pixka bat idea bat egiteko, guk denok ikasi dugun iraultza handia, Frantziako iraultza handia, 1889koa, izan zen, nolabait, burgesiak antzinako erregimenaren kontra egin zuen iraultza. Eta hor burgesia irabazlea atera zen. Berak, nolabait antzinako erregimena, aristokrazia do latifundio eta oinarritutakoa hor gelditzen da, eta burgesia industrializazioa pixka bat hasten da, eta bat burgesia garaia ateratzen da. 19. mendean ordea, nolabait langile klasea altxatzen da burgesiaren kontra. Eta hor langile klaseak porrot egiten da. Orduan berak aztertzen duena da, nolabait zergatik, zer gertatzen da hor. Zergatik ez du horrek aurrera egiten. Denok, klaro, Marxek berak eta bere garaiko beste ikerlari askok erreferentzi nagusi bezala zeukaten 18. mendeko Frantziako iraultza. Denok Frantziako iraultza bezala ezagutzen duguna. Eta denok espero zuten nolabait horren pareko evoluzio bat, baina ez zen ala izan. Orduan, horri fenomeno hori guztia, urte horietako fenomeno hori guztia aztertzen du. Eta Luis Bonaparte zergatik? Luis Bonaparte izango dalako nolabait iraultza horren porrotaren protagonistetako bat. Batetik iraultza hori bera, iraultza horren errepresioan ere parte hartuko duena, eta bukaera gainera estatu kolpe bat ere joko duena. Eta nolabait berriz ere bere burua enperadore izendatuko duena. Orduan, porrot horren historia, gertakarien evoluzioa, eta porrot horren interpretazioa da Marxek liburu honetan egiten duena. Eta bat pentsatuko dute, akaso, buf, 19. mendeko historia, kepaliza, ez? Pentsa daiteke hori. Baina nik esango nuke oso historia garaikidea da. Erakusten du nola, Luis Bonaparte izeneko pertsonaia gezurti, iruzurti eta korrupto batek, nola egiten duen aurrera boterean, nola botatzen dioten, eta askotan gainera gizartearen klase sozialik baxuenak botatzen duen berean, zergatik ikusten da liburuan. Eta nola iristen den populismorik rastreroena erabilita boterera. Gaur egun iruditzen zaigu populismoa gaur egun sortutako gauza badala, edo orain dela 10 urte, edo Trumpekin sortutako fenomeno badala, ez? Eta konturatzen zela liburua irakurrita, orain dela 19. mendean ere, bazeudela gaur egun bizi ditugun zenbait kontuekin zerikusi zuzena duten prozesuak. Alde horretatik, nik esango nuke oso gaur egungo testu badala, ez dela sartu. Boterearen funtzionamenduak beraz ere ikusteko aukera hor, nik uste dut, ultraeskuinaren gorakaden momentu honetan eta populismoenean
hain segur idoia kontatzen zigun gixan, ikusiko ditugu paralelismo, ez? Bai, Handiak. ezin dira paralelismo erabatekoak egin, noski, kondizio sozioekonomikoak ere, 19. mendekoak eta gaur egungoak ez dira berdinak inondik ere. Hain zuzen ere, hori da Marxek daukan, nik uste dut, alderdi oso erakargarrietako bat, ez? Askotan Marxen figura oso modu eskematikoan eman zaigu, baina hemen, adibidez, liburuan oso garbi gelditzen da, berak aztertu nahi duela 19. mendeko iraultzak zergatik gertatzen diren bezala, oso konstientea dalako 18. mendeko iraultza, alegia Frantziako iraultza handia, eta 19. mendean gertatzen denan, zirkunstantziak oso diferenteak direla, eta berez ezin direla mimetizatu egoerak, ezin dela automatikoki 18. mendean gertatu zena nolabait kopiatu eta 19. mendean errepikatu, edo ikuspegi horren arabera interpretatu. Bera oso konstientea da egoera aldatu dela eta bere zirkunstantzia berriak kontuan hartu behar direla. Hortaz, liburu honetan ere ikusten da nolabait nola dagoen askotan egotzi izan zaion, Marxi egotzi izan zaion eskematismo horretatik kanpo benetan bere lana. Berak ez du horrelako eskematismo errazik egiten. Ez ditu egoerak sinpletzen, konplexutasunaren oso konstientea, eta horrekin, material horrekin guztiarekin lan egiten du, eta material hori guztia kontuan hartuz interpretatzen du berak bere ustez gertatzen dena. Eta bada baitere ez, materialismo historikoaren analisiaren praktikotasun, ez dakit ez, nahiko argi bat, ez? Hartzea historia, hartzea gertakizun bat, eta hori aztertzea bere metodo horrekin, nola baitere hori praxia eramaten du. Bai, hala ere kontuan eduki behar dugu lan hau ze garaitan idatzi zuen Marxek. Hau dago, Marxek lan hau idatzi zuenean 34 urte zituen. Eta nolabait lan hau kontsideratzen da pixka bat bere lan guztiaren nolabait erdibidean dagoen zerbait. Alegia, hau idatzi zuen Manifestu Komunistaren oso garaikidea da, Manifestu Komunista ia batera idatzi zuen, honekin batera, pixka bat lentxeago, baina Kapitala, adibidez, Marxen obra gorena nolabait, beranduagokoa da. Nolabait, lehendabiziko partean tratatzen ditu, gehiago, bere bizitzaren lehenengo partean, nolabait gehiago tratatzen ditu alienazioarekin eta kontuan zerikusia duten kontuak, eta hemendik aurrera, baina geroago nabarmenago, baina hemendik aurrera hasten daia analisi, ekonomia politikoaren garrantzia nabarmentzen da gero eta gehiago bere lanetan. Nolabait ikustea, egitura sozioekonomiko horiek nolabait zenbaterainoko garrantzia daukaten gertaeren evoluzioan. Baina kontuan eduki behar da, pixka bat lan hau jotzen da nolabait Marxen bizitzaren eta lanaren bi fase horien pixka bat muga bezala. Honek lehendabiziko parte horrekin lotuta dago, baina nolabait pixkanakaia bigarren parte horri bidea zabaltzen ari zaio. Gero Kapitalen adibidez askoz ere markatuago edukiko duen joera bat edo interpretazio bat. Idoia, zer gisa da Marx itzultzea edo behintzat liburu iskau, nola egin zaizu itzulpen lan hori? Badu bere zailtasuna. Kontuan eduki behar da, batetik eskatzen du, niri eskatu dit, kontuan edukitaz naizela historialaria, itzultzailea baizik, filologoa baizik, eskatu dit dokumentazio lana. Batetik, hain zuzen ere lehen esan dizudanagatik, berak ez duelako gertaeren kontakizun huts bat egiten, ze orduan errazagoa litzateke, ez da? Berak kontatzen duena eta gertakari horiei jarraituz itzultzea. Berak interpretatu egiten ditu, eta interpretazio hori ulertzeko behar duzu, ondo xamar jakin, zer dan interpretatzen ari den hori. Ze bestela, gelditzen daizkizu, berak ez ditu esplikazio izugarriak ematen gertatutakoari buruz. Besteak beste, lehen esan bezala, gertatutako horren gain-gainean idazten ari dalako, denboran gain-gainean. Eta beraz, berak irakurleari ez dizkio sekulako esplikazioak ematen gertatutako horri buruz. Potzen du jazu badak izula zer gertatu den. Orduan horrek eskatzen dio itzultzaileari dokumentazio lan bat. Horretan,
asko lagundu dit, bai Landerrek editoreak, Lander Majuelo editoreak, eta baita ere Emilio Majuelo Gibel Solasa idatzi duena, ze bera aditu bada, eta beraz liburua itzultzen hasi nintzenean pasazidan bibliografia oso praktiko bat, nolabait dokumentazio lanean eta lagunduko ziren. Zailtasunetako bat izan da dokumentazio lana, eta beste zailtasun bat izan da, ironia hori interpretatzeko baliabide egokiak bilatzea euskeraz ere. Eta kontuan edukita 19. mendeko prosa da. 19. mendeko prosa gehiena egin gertatzen da bezala, esaldiak oso luzeak dira. Menpeko esaldi asko daude, eta bestearekin lotuta. Horra guztiak eskatzen zuen, euskaraz ere noski marx izan behar zuen, beraz euskaraz ere esaldiak ez dira laburrak gehienetan, baina eskatzen zuen, nolabait irakurlearen kontra ez egiteko moduko sintaxi bat baliatzea, esaldi luzeak bai, baina arazori gabe ulertuko diranak. Orduan, horrek eskatzen du, pixka bat, alako malgutasun bat, alako, hitzen ordenamenduarekin, hitzen puntuazioarekin, eta bat jokatzeko gaitasun malgu xamar bat eskatzen du. Alde horretatik, nik horiek esango nituzke, seguruna zailtasun handienak. Batetik dokumentazio bana esortu dira laneri, nire besteak beste historian ditudan ez jakintasun txatal handiagatik, eta bestetik, sintaxia bera ere ondo zaintzea. Eta gero, oinuarrak ere eskatu dute nolabait erabakiak hartzea oinuarren inguruan, zer bai eta zer ez, zer azaldu eta zer ez, eta zenbateraino. Horretan asko lagundu dit baita ere Landerrek editoreak, pixkat horrekin elkarrekin aritu bera erabakitzen, honek beharko luke esplikazio bat honek ez. Erabaki horiek ere ematen dute bere zailtasuna eta bilatu behar duzu baita ere, oinuarretan nolabait zure ustez behar den informazioa eman, baina pasatu gabe. Orduan horrek ere eskatzen du alako oreka bat bilatu beharra ez. Idoia, normalki Marx ezagutzen dugu bere fazeta historiatzaile ekonomilari edo komunista horretan, ez? Baino, akaso ez da egin ezagunagoa publiko zabalarentzat, Marx ere idazle aski fina zen, bere prosa, bere literatura ere aski ona dela. Hori da, oso ona da. Hori nabarmentzekoa da, oso ondo ikusten da, berak hizkuntza oso landua zeukala. Aleia, nolabait, badu balio literario bat baita ere, berak idazten duen, oso ondo idazten du. Eta gainera, ikusten da gainera adibidez mundu klasikoak, erreferentzia klasikoak oso ondo ezagutzen dituela, alegia Grezia eta Erromako aipamen bat, baino gehiago dago, oso zehatz eta ondo sartua. Eta ikusten da baita ere ezagutzen duela, horretan adibidez Emilio Majuelo lagundu zidan, informazioari ematen, Marx beti izan zen oso antzerkizalea. Eta bereziki Shakespeare zalea. Orduan, Shakespeare buruzko aipamenak ere badaude, adibidez Hamleta aipatzen da behin baina gehiagotan. Berak, Hamleten aipamenak egiten ditu tarteka, bera kontatzen ari den hori nolabait ilustratzeko. Hori noski kontuan edukita, eta zer esanik ez noski, filosofian adibidez, ez? Liburua bera hasten da Hegelen aipamen batekin. Noski, Hegel ezagutzen zuen berak ikaragarri ondo, Hegeli buruzko lanak ere eginak zituen, orduan erreferentzia bai historikoak, bai mundu klasikoak, bai beretzat erreferentzia nagusi ziren filosofiarekoak, eta baita nolabait antzerkigintzarekin, nolabait artearekin ere lotutakoak ere ugari egiten ditu. Eta horrek nolabait bere formazio humanista ere erakusten du nolabait. Bere formazioa oso zabala zen, eta ikusten da idazten duenean hori dena manejatzen duela. Eta ikusten da idazterakoan, idazten oso ondo dakiela idazten. Eta besterik gabe gauza baten berri eman nahi duen norbait, baizik eta forma jakin bat ere baliatzen du horretarako.
alde horretatik oso kontuan eukitzeko da, balio handikoa da bere prosan ikusten dut. Idoia, akitzeko itzulpenaz bi galdera bakarrik, batetik, badago kontzeptu ezagun bat liburu horretan, marxismoa, behintzat kontzeptu ezaguna, dela lumpen proletariat, ez dakit, nola itzuli duzuen hori, Idoia? Lumpen proletariat utzi dugu. Kursiban idatzi dugu, letretzan idatzi dugu, baina bere horretan utzi dugu, oino bat jarri dugu, azaltzeko. Ikusi gendun, inglesezko itzulpenean eta frantsesezko itzulpenean ere guk manejatu ditugun eta lumpen proletariat utzita zegoela. Eta iruditu zitzaigun alor horretan, historiografian ere erabiltzen den terminua dela, eta beraz bere horretan erabiltzea, bere horretan azalpen txiki batekin, erabaki genuen. Azalpena oinuarrean dago jaseta, eta hortik aurrera lumpen proletaria da aipatzen denean lumpen proletaria dago. Gaztelaniazko bertsioetan, guk manejatu ditugunean konsultatzeko ikusi dugu denetatik dagoela, batzuk itzuli egin dute, nahiz akordatzen orain nola jarri duten gainera, beste batzuk utzi egin dute. Gaztelaniazko edizioari buruz esan behar da gainera, oraintxe bertan, eta ez dugu izan aukera eskuartean eukitzeko, ze oraintxe bertan argitaratu dugu, akal argitaletxeak, Brumairearen gaztelaniazko beste bersio bat. Gu egiten ari ginela, bukatzen ari ginela, maketarekin ari ginela, jakin genuen ateratzekoak zirela. Eta nik liburua eskatua daukat, liburu denda batean, baina oraindik ez da iritsi, beraz berria da. Jakiteko esaten dizut, inok ere gaztelaniazko irakurri nahiko baludan adalako batik, bersio berri bat, itzulpen berri batekin, oraintxe bertan egongo dela liburu denetan. Eta Idoia, badago hor esaldi ezagun bat, liburua erekitzen duena, zuk ere aipatu duzu gainera, aski ezaguna da, zakita aukera izanen genuen euskeraz, ze entzute duen, ze soinu duen jakiteko aukera. Liburuko lehendabiziko esaldia da, eta hauxe da esaten duena, euskeraz. Hegelek nonbait dio, historia unibertsaleko gertakari eta pertsonaia handi guztiak bi aldiz gertatzen direla nolabait. Baina atzendu zitzaion eranztea, aurrena tragedia gisa eta aurrena fartsa gisa jaso ohi direla. Cosidier eta Danton, Louis Blanc eta Robespierre, 1848-tik 1851 bitarteko Montaigne, eta 1783-tik 1785 bitartekoa, Iloba eta Osaba. Horixe da lehendabiziko esaldia. Hortxe, nola entzuten den, esaldi asko ezagun hori, liburu irekitzen duena, eta bere tesiaren zati handi bat horra azaltzen duena, Luis Bonaparteren, bertsio hori nola den, fartxa bat, populismoarekin zer ikusi duen, eta hortxean gertatzen den. Bai, eta gainera, gauza txiki bat. Lehen esan duguna, adibidez, oso antzerkizalea zela Marx, esaldi honetan bertan ere nolabait egiten du, antzerkiarekin simil bat, ez da? Tragedia eta fartsa aipatzen ditu, alegia, badago zerbait hor, antzerki gintzarekin nolabait bazuen nolabaiteko lotura, lehendabiziko esalditik hasita. Hortxe, entzederra, Karl Marxen, Luis Bonaparteren Brumairaren 18, hoxen, igela argitaletxeak kaleratu duena, Idoia Santamariaren itzulpenarekin, eta hortxen Emilio Majuelok ere egin dio gibel solas bat, aipatu dugun gixan, oinoar ere andana batekin pixkat hobe ulertzeko testu honen nondik norakoak, eta aipatzen genuen ez gainera, testu interesgarria, orain populismoen garai honetan, ultraeskuinaren gorakadaren momentu hauetan, Espainiar Estatuan ere izan dezakeguna, hortxe, interesgarria, liburu hau ezagutzea, ulertzea, eta hortik hausnarketak ateratzea, eta baita ere gozatzea aipatzen genuen ez, Karl Marxek berak ere luma aski ederra duelako. Gaurkoan guzti hau kontatzen, itzulpenean aritu den Idoia Santamaria, mila esker gurean egoteagatik Idoia. Eskerrik asko zuei, nire zuen arte.
bi elkarrizketa hauek gaurkoan eskaintzeko genuena, hemen txen magazinean, bihar asteazkenean, hemen izan gaituzue elkarrizketa gehiagorekin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.